Egunon. Baita zuri ere. Aizu, entzun dut irakurtzeko kanpaina bat dagoela. Bai, irakurri gozatu eta oparitu kanpaina. Eta zer da? Euskaltzaleen topaguneak antolatzen du eta euskaraz irakurtzea sustatu nahi du. Aha, eta zer egin behar da? Lehenengo, liburu bat aukeratu behar duzu irakurtzeko. Erosi egin behar dut? Ez, hemen liburutegian hartu behar duzu. Etxera eraman eta irakurri lasai. Eta irakurtzen dudanean zer egin behar dut? Liburua itzuli liburutegira eta fitxa bat bete beharko duzu. Zeri buruzkoa den, zer gustatu zaizun gehien, horrelako galdera laburrak. Eta zertarako balio du fitxak? Zure iritzia partekatzeko beste irakurle batzuekin. Eta fitxa horren truke, liburutegian erosketa txeke bat emango dizugu. Eta txeke horrekin 25% deskontua izango duzu liburu bat oparitzeko. Eta edozein liburu? Euskarazkoa bada bai jakina. Eta Euskara elkarteko bazkide bazara 50% deskontua izango duzu. Eta nori oparitu behar diot? Zuk nahi duzunari hori zure esku dago. Batzuek lagun izkutu egiten dute kanpaina honetan. Ideia ederra da. Bai, eta horretaz aparte orain, 30€ erosketa txekea soskatuko dugu partartzaileen artean. Noa liburu baten bila. Oso ondo, gero arte.